Bai, zer den berria guretzako, ba, euskal komunitateak behar du euskaratik eta euskaraz informatzeko baliabide bat, eta hori da berria guretzako, ez da, komunitate bat osatun eta komunitate baten parte izan nahi dugun heinean, baliabide desberdinak behar ditugu euskarara, mundura hurbiltzeko euskaratik eta euskaraz, eta edabideak, ikusentzunezkoak, kultur ekintzak, kirolekintzak, mundu oso bat behar dugu euskaraz osatu, euskaraz egin eta euskaraz bizi. Eta hori da guretzako berriak egunero, eguneroko lanak dekin eskaintzen diguna, gure etxeraino momentu oro informazioa euskaraz eta euskaldunentzako pentsatutakoa.